Tolosako udala Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Naturtzaindiaren laguntzarekin Uzturren mendian bertako zuhaitz eta basoak berreskuratzeko proiektu bat egiten ari da. Hori dela eta udalarena den 24 hektareako lursailean egun aurkitzen diren pinuak atera eta bertako zuhaitzak landatuko dira. Lan hauekin urrian hasi ziren. Pinudia ateratzeko erabiltzen ari diren sistema ez da ohikoa. Hau da, ez dira moztu eta botatzen ari, ateratzen baizik. Hala, garabi baten bitartez eta kable batekin ateratzen ari dira zuhaitzak. Sistema honek dituen abantailak bimendi basolanetako langile den Juan Jolasak azaldu dizkigu. Egurra beti ikusten duzuen bezala aiden ateatzen da, bestela beti lurretik arrastan etortzen da. Da lurretik arrastan etortzeanen, orduan landare txikik eta denak hausit eitu. Esplotazio normal baten, 80 metrotikan pista bat iriki berraukazu. Eta honek joku bat emateizu 500 metro arte pistaik iriki gabe. Aldan gehiena dena ez da salbatzen, baina lehenagotik dauden zugaitzak askoz gehiago salbatzen dira. Holako aldapetan Europan daia leku guztietan hola egin dute lana. Gero pista normalake gutxigo normalen tratore batekin ateatzen duzu eta arrastan ematen duzu pista hontan zehar. Orduan pistoike askoz gehiago hausten dira. Era hontan airen etortzen da, hor jartzen da, eta gero ja hortikan zuzenen kamionea dijo eta zuzenen bera. Bestela izango litzake, puskaro, metrotik metroa egurratea, hemen arrastran, dena zuzendu eta moztu eta gutxi gora bera soporteak terreno uniforme baten jartzen dira 150 metro, 180 metro tarte hortan. Hemen ikuste duzuenez askoz gutxigo dago, koska egiten du lagon, terrenoa ez da segidakoa orduan. Zu mendi batea iristezera, konpas batekin, brujula estiloko konpas batekin, bilatu errauzkazu linean dauden zugaitzak. 2-3 zugaitz soporte jartzeko. Hoi bilatzea ituzunen, gainentzeko zugaitz guzti bota, kablea jarri, soporte hoitatikan, eta ja azten gea egurrateatzen. Pinuak ateratzea proiektuaren lehen fasea da. Tolosako udalak ingurune horretarako beste asmo batzuk ere baditu. Bertako balioko ondarea berreskuratu nahi du eta ondoren bidean informazio panelak eta seinaleak jarri. Ideia zen berez basoa berreskuperatzea eta hortarako lehengo pausua zen pinuak ateatzea eta gero etorriko lirateke beste 2 faseak, ez? Badauzkagu proiektu batzuk desberdinak mahai gainean, bai hemen dauden lehengo eraikuntzentzako eta baita ere dauden baratzentzako. Aurten partida txiki bat bai doitu dugu hau bukatuta gero egin behar dian seinaleztapenak eta abar lantzen juteko. Alde batetik zuhaitz autoktonoak bertan landatzea. Autoktonoak edo behintzat bai bertako zuhaitzak bertan landatzea. Pagoak, aritzak eta horrelako zuhaitzak.